proiektu bat gehiago da, 50. urte horren honen ospakizunetan. 50 usurbilbizi proiektuarekin hasi ginenean, ze eskaini diezaioken usurbilek Euskal Herriari eta Euskal Herritik kanpoko edozeini identifikatzen hasi ginenean, usurbilek dituen ezaugarri nagusiak edo daukan ondare material eta inmateriala, berehala ez dago asko bilatu beharrik eta asko pentsatu beharrik Zumetaren murala agertzen da lehen lerroan, ez da? Jose Luis Zumeta hiltzenean esan zen bezala, agur eta kolore, agur eta ohore esateko modu eder hori. Zumetaren koloreak Euskal Herriaren kolore nagusietakoa dira, zalantzarik gabe, eta gure identitatea islatzeko ezaugarririk identifikatiboenetako bat dira. Zumetak utzi dizkigun formak eta kolore horiek hainbat euskarritan ezagutu ditugunak, hainbat diskotan, hainbat margolanetan, hainbat iruditan. Berehala identifikatzen dugu Zumetaren sinadura, bere margolan bat edo bere obra bat ikusten degunean. Eta hori Euskal Herriaren identitatearen parte esentziala bihurtu da, Zumetaren forma eta kolore oro. Eta horietan altxorroa baldin badago, eta gainera denon eskura, denon begien aurrean, hauxe da, ez da? Zumetaren murala, bere dimensioengatik, bere kolore eta forma lerketagatik, Zumeta erraldoi bat dauka usurbilek, hementxe, plaza honetan, eta etortzen den guztiarentzat eskuragarri, kolore eta forma lerketa erraldoi bat. Hori pentsatu genuen hasieratik denon eskura eta denon erakusgarri jarri behar genuela eta Usurbilgo mugak gainditu beharko lituzkela. Eta dagokion lekuan jarri Euskal Herriaren artelanen lehen lerroan, lehen mailan eta eskaparate nagusian, ezta? Horri begira egindako ekimena da, Hormaren Mintzoa. Bideo pieza artistiko batzuk grabatuko dira, hemen, horma irudia protagonista bezala harturik, eta Euskal Herriko artista izen garrantzitsuek hartuko dute parte bideo pieza horietan. Eta bideo pieza horietan, Hormaren Mintzoaren pieza horiekin nahi duguna azken batean da, horma irudia gizarteratzea eta Usurbilgo mugetatik harago zabaltzea eta ezagutzera ematea. Horretarako sorturiko pieza batzuk izango dira. Eta bestalde, ildo berean, aurtengo udaran, herriko kultur eragileek eta artistek eta sortzaileek egindako jaialdi bat ere izango da hemen, horma irudiaren aurrean edo horma irudia bera protagonista harturik. Beraz, denon artean horma irudi hau gozatzeko aukera zabaltzea, hori da gure funtzioa, eta ez besterik gabe jendea Usurbila etortzea, hemen ibili dadin besterik gabe, baizik eta gure izate horren, gure identitatearen, gure kulturaren, gure artearen da gure espresio artistiko honen transmisioak iraun dezan, gutxienez beste 50 urte eta askoz ere gehiago.